Ez gara nekatuko esateaz, Gipuzkoako zaintza sistema hobetu, unibertsalizatu eta duindu egin behar da. Eta horretarako ezinbesteko kate begia da bertan aritzen diren langileen baldintzak hobetzea. Besteak beste, zaharkitua dagoen sektoreko lan konbenioa berritzea. Bertan ari diren langileak egoera prekarioan ari dira eta gainera erakundeen utzikeriak ez du hobetzen egoera hau. Egoera ez da ona. Gaur egun oraindik ere plantillaren erdiaia lan partzialean dago. Soldata arrakala oso handia da eta duten lankarga izugarria da. Horren lekuko langile bakoitzak 82 minutu baino ezin dizkio eskaini egoiliar bakoitzari horrek beraiengan eta bere familiengan daukan eraginarekin. La situación que viven los y las trabajadoras del sector es muy precaria. Casi la mitad de ellos tienen una jornada parcial. La brecha salarial es muy elevada y la carga de trabajo es excesiva para garantizar unos cuidados de calidad tanto a las personas que están en las residencias como a los familiares. Hau alda Gipuzkoako Foru Aldundiak eskaintzen duen zaintza eredua. Edozein kasutan uste dugu gauzak hobetu egin daitezkela. Gogoratzen baldin baduzue, Aldundiak eta elkarrekinek esan zuten aurrekontu akordioan ratioak jetxi eta egoera hobetu egingo zela, baina egoera konkretu honetan 14 hilabetez blokeo handi bat dago. Langileek huelgak egin dituzte horrek beraien bizitzetan duten eraginarekin, eta azkena berriro ere errepikatu dute langileek eta sindikatuek patronalak egindako proposamena ez dela askia. Eta honen aurrean Gipuzkoako Foru Aldundiak ezin du beste alde batera begiratu. Bere ardura dira residentzietako plaza publikoak eta politikoki erantzun behar du. Erantzun politikoak hartu behar ditu. La Diputación de Guipúzcoa no puede mirar para otro lado porque es responsabilidad suya las plazas públicas de las residencias. Tiene que tomar decisiones políticas. Horregatik Euskal Herria Bildutik datorren batzar nagusietako plenuan proposamen simple bat eramango dugu. Gipuzkoako Aldundia eseri dadila 3,2 batean sindikatuekin eta patronalarekin eta guztien artean erdietsi dezatela danak babestuko dituen akordio bat eta prekarietate hori atzera uzten joateko urratsak eman ditzatela. Por eso desde Euskal Herria Bildu en el próximo pleno de Juntas Generales vamos a hacer una propuesta clara y sencilla, que la Diputación de Guipúzcoa se siente en una mesa a 3 con la patronal y los sindicatos para ir avanzando y para ir saliendo poco a poco de esta situación tan precaria. Garantizar un sistema de cuidados digno es responsabilidad de las instituciones. Zaintza sistema duin bat bermatzea erakundeen ardura da eta beti herritarrak erdigunean jarriz.